bajo da gure eskola. Gasteizko aldezalean jotate dabiltza, elkartasuna eta auzolana, urtez urte etorkizuna eraikitzen ari gara. Ondo erakusten dute norabidea zein den, gunolakoak garen lagunek auzokide, oztopoak gainditzen, ongi etorriak zarete, sentitu azken libre, azken libre. Zein eren da ikustera, asko maite nauzula, zure banerak, ematen ditelena, eskola da bakean, galizal eta plazan, euskara duaroan, lagunak bihotzean, bihotzean. Emaidazu eskua eta guazen elkarrekin bidean aurrera, katelanak askatzea. Irakasle guraso umean dien denon parte hartzea, ezinbestekoa da eta gurea da etorkizuna. Euskal Herri maitean, eskola publikoetan, kultura eta hizkuntza ugariak eta anitzak dira. Aniztasun guztia, altxora beraz garia, bihotzoneko lagunak baita gariak eta artistak. Gogora ekarri ditzagun, urtetako borrokan lortutakoak, maitia egon zaitez dirun, edonkei aurre egingo liderala. Eskerrak eman nahi dizkizut, hainda polita zukiak atxiragoa, gaur ganoa bestuko du.